chica o chico, chique. Yo ya no sé, lo que quieras. Soy una buchona de puta madre. Baduzu zure bikotea eta ezkondu zarete eta baduzu behituzu 3 seme alaba eta kotxea eta no seke eta bazan kulturen zara ez zarela zoriontxua. Jendea dilko litzateke atletikagatik, Zer daziz? Todan, klaro, galitzen zara Noen dela pare bat urte burusoil, egon nintzen urte bete. Jendea pentsatzen zuen gaixorik nintzen, como... Ai, kaixo, cariños, berriz hemen gaurkoan oprimitu zaitu norbaitek. Ziur baietz, niri ere egunero gertatzen zegoelako zerbait eta egunero gertatuko zaigu ze beti izango gara queerrak, beti izango gara ezberdinak, beti izango gara lodiak, beti izango gara dena delakoa, porque minoria modu askotan eman daitezke. Eta gaurko niri buruz hitz egitera, etorri da gonbidatu berezi bat, berandu dator, eta edozin momentutan, justo. Pasa! Aizea, Arana, kaixo maitia. Kaixo, zemuz? Oso angitazu. Ni ondo. Gustora gure nire etxean. Oso polita da zure etxean, nire baino desente politakoa. Bueno, nire zaizu gustatzen, baino da... ba, geneukana, dena perfecto. Niritzat kolora falta zaio, eta, bueno, justo... Bueno, badugu el patito gehi. Que le amo, que merez da nire ezakin durena den patito gehi hori. Xabi, perfecta. Mariquita. Perfecto, bueno... Hasi baino lehen beti ez naiz podcasta galdera berdinarekin, nor da Aizea Arana konta eguzu, aurkeztu zure burua? Oso galdera zaila da. Nik uste izango dela egingo dazu galderari zaiena. Wow. Nor da, ez dakit, iruditzen zaite gazte bat dela. Bertxotan aritzen dena oroar, edo bueno, berak bintzat horrela irakurtzen du bere burua, baina egia da, iberi naizela askoz gauza gehiagotan konturatu egin gabe agian. Baina hori, sormenaren inguruan ibili izan naizen nire bizitza osoan esango nuke. Eta orain ere, gehiago edo gutxiago horretan ari naiz, beti ere gehien bat bertsoarekin eta euskalgintzarekin lotuta. Perfect. Gauza asko egiten dituzu, haien artean podcast bat. Bai. Podcast bat orain. Zeizan dituzu bertzen podcast batzuk ere. Zebat podcast egin dituzu? Nik esango nuke 3 izan direla, 3. Eta nola sortu zen batean podcastak egitearen, bueno, que nire ez nator ontatik, baina batean podcastak ere. Yeah. Baina zure kasuan nola izan zen? Guasi ginen, komentatzen Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia, ja orain dela 4 urte. Wow. Eta, bueno, argiatik aipatu zigutenea egingo genuen zerbait txapelketa nagusiaren baitan, eta lehenagotik bagen eukan taldetxo bat, oian aradan iraizpa, Aner Peritz eta Leire Bargasek osatzen genuena, ari ginelako bertsoa eta beste arte disiplina batzuk uztartzen zituen antzeslan, bueno, emanaldi. Hemen eriako eta puntatuta, antzeslan emanaldi bat ere egin zenuten. Bai, horrekin ari ginen eta taldetxoari proposatu ziguten. Eta gero ja jarraitu genuen elkarrizketak, hori maitu genuen, gero hasi ginen elkarrizketa formatuan beste podcast bat egiten izena mantentzen zuena, baina izena bakarrik, eta Leire ere etzegoen, gu 3 ginen, eta hori amaitu zen, eta ni gazte izen bizi naiz, eta justo Laura Galarrek proposatu zidan, ea berarekin egingo nuen balea podcasta, eta ez dakit ez esaten. Perfecto. Osea, arrate etxut gauza bat zan duzuna. Hasieran komentatzen zenuten finala, bertsolaritzaren... Bertsolaritza txapelketa nagusia. Eta nola komentatzen zenuten, saioetara. zein ongi egin duen edo, honek ez duen ongi egin. Ez, pues, genokan. Eski oso frekia zen. Nik eta torrezut, bertsolaritzari buruz oso gutxiak da. Claro. Baina aztertzen genuen bakoitzak zera bat, pues batek teknika, besteak humorea, ezak zer. Interesatzen zizkigun gauzak, egoten ginen saioetan apunteak hartzen, wow. Gero podcastean komentatu alizateko. Eta ipatzen genituen gero txorrak, hor dago ondoen jantzi, eta zein da gehien gustatu zaizun esaldia edo errima, ez dakiz zer. Wow, eta jendak no hartu zuen, hori. Asko ikusi zen. Egia da... Eta hori ona da, edo... Ez, bueno, ez dakit, kritikatzen genuela pixka bat ere, ez? Osa, Euskal Herrian iruditzen zait kritika orokorrean, ez dara ematen, edo ez dara egiten mintzatorla publikoki, ez? Eta
gu ere ez ginen aritzen kritikatzen, ez ginen kritikariak, baina, bueno, komentatzen genuen jendeak zer egin zuen, zer gustatzen zitzaigun, zer ez, zer zen interesgarria guretzat, eta nik uste dut salseo horrek ere tiratzen zuela. Noski hori jendari le encanta un salseo, jendari kritika bat, le encanta, igual kritika jasotzen duenari ez beste, baina hor ere, pues, cariño, ikasi barren zerbait ere, eta nada, eta uste dut ere guai dela, porque egiten zen duten pixka bat ere, helburu batekin edo perspektiba batekin, ez dela, bueno, bertsolaritzan, nik esmatzen dut, bertsolaritzan ibiltzen gara, eta bertsolaritza guai nos encanta, baina igual ere aldatu, edo gauza asko aldatu bar den mundu bat da. Mundu guztiak bezala. Osea, nik ere travestismoa kritikatzen dut askotan, porque travestismoa dena perfecto nos encanta, baina travesti asko dira ere kritikable, eta nire banaiz kritikable, esan edut, simplemente que kritika bak egiten ditugunean, edo podcastak edo egiten ditugunean, modu gure iritzia ematen, eta gure bizipenetik, eta helburu bat dutela, ez? Dela ere, bueno, pues, hau gustatzen zaidan, hau, aspektu batzuk aldatu behar ditu, eta hori izan daiteke, pues, bueno, pixkat gutxienez bideratzeko zerbait, ez? Edo gure alea jartzeko espazio bat. Bai, eta gero egia da, pues, orain dela laburte izan zela, eta segurazki ez nahi zela duz egongo. Total. Bale, horretan zaten dituen gauzekin, baina ezke behar dintzait, ez? Azkenean, gu momentuan sinesten dugunean zerbait horrekin goaz, eta gero suertez aukera dukagu hori moldatzeko, gauza berriak ikasteko, lehenago egiten genuen hori ere zalantzan jartzeko, eta hori interesgarriena. Noski, eta gure burua kritikatzeko. Hombre, noski, hori garrantzitsua. Kritikak egiten baditugu, gure buruare kritikatzen dugu, lehenik eta behin, osea, hori argita garri. Pero gaur egun egingo zenuke gauza bera, komentatu txapelketa nagusigaren finala. Etzen finala izan zen txapelketa nagusia. Txapelketa nagusia, osoa! Lehenengo fasea ez, baina gero bai. Vale. Ba, ezakit egingo nuken, egia da, laburte pasa dira, jende gertuagokoa zaidan, jende gehiago sailkatu da Euskal Herriko txapelketa da. Ni ez naiz sailkatuta aizpa ere ez, baina oso gertuko lagunak bai. Orduan beste leku batetik biziko nuke agian, edo txapelketa sentitzen dut bai biziko dudala gertukoa izango den zerbait bezala. Baina nik uste egingo nukela, ezakit, oso esperientzia positiboa izan zen, gauza pila bat ikasi genituen ez bakarrik bertsoari buruz, baizik eta, bueno, pues munduen buruz. Eta nik uste esperientzia guai bat izan zela, nekagarria, porque zen asteburutan hori gero grabatu, eta artean ni karrera ateratzen ari nintzen, gazte izen zen, lokura bat, baina nik oso horitzapen hona dut. Zabai. Eta gaur egun ere baduzu beste podcast bat, balea. Bai. Me encant, balea. Oso fascinante. Bai. Zer egiten duzu balean? Edo zinatuen helburua balean? Balea lehenago datorren proiektu bat da, ni sartu naiz, lehenago aurkezten zuen gara ziren ordez. Orduan, bai, pixka sartu nintzela, ez zerotik proiektu, oza, ez zerotik aste zen proiektu batean, eta bai ematen zela pixka bat beldur hori ez, azkenean, ezakit, norbaitena izan den hori, edo ezakit. Baina, bueno, bai lantaldeak eta bai Laurak nerekin batera aurkezten du Laura Galarrek, ba hori, guzti zirekita zabaldu zidaten proposamena, eta pixkat bai ari garela egiten nahi duguna, ez? Eta hori egiten duguna da, basikamente kartzen dugu jendea, interesatzen zaiguna, edo, bai, oza, generalean jende randoma egia esan, ba, batzuetan gehiago interesatzen zaigulako bere gaia, edo beste kasu batzuetan, ba, igual, ez dakigulako horren beste, pues, jo, que karra genuen pelotari bat, pues, ikuaren puta idea pelotari buruz, obviamente, aparte de pelota bat, pareta batean ematen gorka. Orduan, ikasten dugu pila bat, eta gero ere, ba, aldarrikatzailea iruditzen zaigu dela, ez, justo gu bi aurkezleak lodiak izan da, iruditzen zaigu ere, bueno, garrantzitsua dela horrelako, bueno, gu bezalako gorputzak horrelako espazioak hartzea, eta gero ere, ba, egiten duguna da tontakeria pilo bat dela gustatzen zaiguna. Perfectas. Tontakeriak esan, barre asko egin, eta, bai. Eta horretaz. Zer nahiago duztu bertsolaritza, edo podcast, sormen mundua? Edo bia, no, eske. Eske ez dut uste inkompatiblea direnik. Osa, bertsolaritza azkenean uste dut gauza asko ikutzen dituela, baina gero niri ere bertsoa bera gustatzen zait saiotara joatea, gustatzen zaiten zutea. Orduan, nahi egut bertsolaritza, eta 15 urte dara matzat bertxotan. Eta 24 urte dauzkat. Bederatzi urte. Bai, hasi ginen bertso eskolan bederatzi urterekin. Orduan,
Ja, dela ja, Argi como eta zure garbi. bizitza, no? Bai. Baina guaiena da hori tenez, ez? Sortzaileak garenean, hori da guaiena, ez? Pues igual azten gara disiplina bastean, besoraritza edo draga edo dena delakoa, eta horrek bideratzen digu ere beste gauza asko egitera eta sortzera. Ez dut dela como modu oso naturalean gertatzen den zerbait, eta guaia dela, porque azkenan espazio bat ematen dena bakarrik profil konkretu bati gertatzen dela, ez? Eta esan duzuna, guai da como bi pertsona lodi jartzea programa bat aurkezten, edo travestio jartzen ez dakiz ere egiten, eta como beste perspektiba batetik lan hori egitea ez ematen dio asko produktu horri, ez, tere ustez. Bueno, gozten gaurko gaiarekin, dela gure 8. mandamentua, dela gutxienez minoria batean egongo zara. A ber, mandamentua sortu nuen, zaren nintzenan nire 10 mandamentuak pentsatzen, asko gertatzen zait, ni bizti naizela inguratzuta queer pertsona, eta pertsona disidentak modu askotan, ez bakarrik como sexu genero disidentzian, ez? Eta orduan como eta bat bizitzen topatzen dituzu pertsona cis heteronormatiboak. Igual ez dutenak ikusi inoiz beren bizitzan pertsona trans bat, ez dutenak ikusi marikita bat, ez dutenak ikusi travesti bat, eta batean beren bizitza dena como super, como piskat pelikuletan ikusten duguna, no, bilatzen dute como etxe bizitza, eta monogamia, eta ezkontza, eta seme alabak, eta kotxea, eta no seke, eta beren como kezka guztia da hori dena lortzea, eta beren gurasoen espektatibat betetzea, eta no seke, eta ikusten zaituztela como zoologiko batean egongo balira bezala, eta wow, eta horrela bizitzara, no seke, eta da como, en plan, nire izan daiteke, porque, claro, da como burbuia bat sortzen dugu, uste dut pixkat superviventziarako, baina bestalde da eta como... oso garrantzitsua dena, Total. Baina bestalde da como modu naturalean gertatzen zerbait, ez? Porque, pues, zu bizara, nire lagunekin, zure jendarekin, eta no seke. Eta apatan, ikusten duzu burbuiatik kanpo, como que bizitza jarraitzen duela, igual. Zu gertatzen zaizulako esperientziaren bat, non batean, como, konturatu zaren, eske ni bizten naiz burbuia batean, jarra bizi burbuia batean, ez? Baina, como, nire errealitate hau, ez da errealitatea, es fuerte. Bai, eta konturatzen zait konturatzen naiz egunero, baina hori ni ere bizi naiz, nire lagunekin, oso ingurune queer batean, eta queerra ez bada bentsat tipak dauzkat inguruan, orduan gizonekin ez naiz apenas harremantzen lanean edo bertxotan ez baldin bada. Ja. Eta jente oso normatiboarekin ere, ez, orokorrean. Orduan gertatzen zait hori, lanean derrepente, ezakit, nire lankideak oso kanpo daudela nire zeratik, ez edo, ezakit batzuetan, gertatu zitzaidan, gogoan dut, kutxo hasieran ni irakaslean ez, instituto batean. Claro, nire ikasleak ere batzuk. Baina hori, eta gertatu zitzaidan, bilankide komentatzen, jo, baitu, eta ez dakizai irakasle, guapoa, no seke. Eta, claro, niri komentatzera, eta nik esan nien, vale, tipo, ez da nire, baina hori ez da nire liga, no seke, lako zerbait rollo, como, nik ere, para romper el hielo, porque beraiek beti presunción de heterosexualidad, bada espada, eta gelditu ziren, como, zakit, como mugituta, jaja, joa, aizea, tipo, jaja, eta ni, vale, zakit, como, horrelako jendearekin tratatzea egiten zaita raroa batzuetan, ze nik gauza batzuk hain argiki ikusgarri eta ezakit, normaltasun batean bizi ditut, kostatzen zaidala gero jendeak horrela ez irakurtzea edo jendeari iruditzea agian erdi arriskutsua dela, dar por hecho que soy una buchona de puta madre, ikusiko ez balitz bezala, ezakit. Gainera gauza batzu, como adibidez, igual, ilarrapatu eramatea, no? Como gertzeta como supernormala eta super egunero guztasunan egiten dugu zerbait, eta jenderetzeta como, eta nola tan rapatu zeu sarta da hori, eta como, ¿qué? Eta gaur egun, bueno, baina nik eraman nuen, orain dela pare bat urte burusoil, egon nintzen urte bete. Eta karo, hor jendearen entzatzen, jendea pentsatzen zuen gaixorik ninduen, oza, como, bilatzen zituzten beste arrazoi batzuk, ni, eta arrazoi inoiz ez zintzen izan, nik erabaki nuela burusoia izatea, eta ja. Hori ez duzu nahi, hori da zerbait gertatu zaizulako. Gaixoa. Total. Bai, eta gero hori, ez dakit, arraroa da, baina konturatzen aizenan existitzen direla sustoak hartzen ditut. Eta azken aldian, justo lagunekin komentatzen, ze aurdunaldia buruz asko hitz egiten dugu. Jende pila bat derrepente dago aurrun, derrepente umeak
eta gero gainera, Flipo. agertzen dira umearekin, eta umeak te hace grazia, porque umeak dira barregarria. Baina, azken aldean gertatzen ari zait pila bat, ezkontzekin. Iruditzen zait, jende pila bat ari dela ezkontzen, eta eski azken hilabeteetan, nire Instagrameko historiak, da denbora guztian, jendea ezkontzetan, baina jende batek ja izan ditu 3 ezkontza azkenengo hilabeteetan, porque no me dan los cálculos bestela, eta iruditzen zait, hori harrigarria, nola ari den bueltatzen, ez dakit bueltatu deritza, baina iruditzen zait orain dela urte batzuk etzela. Ja, ez zen bertzik usten. Agian ez gure adinatik horren gertu, hori ere arriskutsua da. Gaude adin batean. Non, ja, bada. Baina bai, ez dakit, ezkontzekin ari naiz flipatzen azken aldean, porque gainera, beldurtuta nago, ze orain dela gutxi esan nuen, ojalá bat emate ezkontzea, porque tipo, ematen dizu erdi FOMO. FOMO, tota. Nik ere un poco de performance heterosexual. Bai. Niri, ezkontza gustatzen zaizkit, en el sentido de hori performance bat. Eta zirko bat direlako. Zirko bat direlako, eta queer ezkontzetan egon naiz, eta queer ezkontzak dira como oso divertigarriak. Niretzat kezkagarriena da, como que jende, oza, como dena ez, jendeak ez egiteak kritika bat, oza, ezkontzen zarenean, ezkondu nahi gauzuna perfecto, baino, zergatik plantatzen dugu ezkontzak modu monogamo batean, modu como en plan, lehen bezala, como en plan, jazara nirea, en plan, como anillo betirako, como sortzen duzu binkulo bat dena, como en plan, pixkat incluso, como hori, como kate bat jartzea bezala. Eta nitzat, ez dakit ezkontzak bueltatu diren, baina bai bueltatu dela monogamiaren ideia hori de ezkontzek gara zemendik aurrera, ya estamos juntas para siempre, betirako hau da. Ez gainera nik uste dut ez dela hori ez, etxea, kotxea, ezkontza, umeak, ez como, egia da dela pelikularen alde erreza, ez? Osa, tipo, elige tu propia historia. Osa, bide erresa nahi baldin baduzu, ez? Batzuetan hori da, egia da, pues, izan behar duzula ere dirua, ez? Eta, kezka asko, osa, eske, dako bide erresa, baina gero ez da. Porque da, momentu batean iritzen zara, nire ustez, zara bizitzan, ja baduzu zure bikotea eta ezkondu zarete, eta baduzu behituzu 3 seme alaba eta kotxea eta no seke, eta bazan konturetzen zara, ez zarela zoriontxua. Ja, hori da puta da. Horrek ez dizu ematen zoriontasuna. Eta batean da, como, zer egingo dut. Dibortziatu, utzi bikotea seme alabekin, zu bazoaz gizon zizetoro bezala, zure bizitzera dena perfecto, eta emakume hor gelditzen da, baina hori beste gai bat da. Baina da, como, claro, saldu digute, hau dena dela zoriontasuna, eta errepete da, como, hori ez da. Ez da zoriontasuna ematen duen zerbait, baina bai da zerbait erresa dena. Ni batzuetan iristen naiz etxean nekatuta, y digo, ojalá ser heterosexual. En el sentido de, ojalá, dakigu alkilerra renovatuko diguten edo ez, ojalá, izatea heterosexuala, edukitzean nik nire bikotearekin, etxe bat erosita, edo, bueno, bentsat, la obra, pensando ya, etxe eraikitzen ari direla, y digo, pues biziko nintzateke askoz lasaiago. Ez hain pozik agian, baina iruditzen zait dela el colchón de la tranquilidad, pixkat, ez? Bai. Eta gero nire gertatzen bertza gauza bat, azken aldean asko hitz egiten duela, ariz musika egiten eta musika egiten ere izan egiten dut asko, dela como, ni ez banaiz, eta atzun da como incluso, osea, da como, arraun azten duan, da un arma de doble filo. Zalde batetik da como, ni nor naiz, ez banaiz nire borrokak, no? Orduan da como, claro, ni nire bizitzan, egunero hitz egiten dut, ez modu konsiente batean, baina queerra naizela, eta gure borrokak, eta gure kezkak, eta gure tal nire inguruarekin, nire ingurukoak izinerarekin, da como, ni naiz nire borrokak, zen ni naiz travestia, ni naiz ezbitarra, ni naiz marikoien ez gauza guzti hauek, eta horrek implikatzen du borroka bat naizela. Baina bestalde, da como, ez banaiz hau, nor naiz. Sabes, da como que hor zertzen dit, como duda bat de nor naiz nibeletan, sabes? Bakarrik hau naiz, edo zer gehiago naiz. Ez dakit zurik gertzen zaizun olako zerbait, edo igual. Bai, oza, ez dakit, nire ustez bai gara gure borrokak, ez? Oza, bestela zer gara, pues, oza, ez dakit nik ez nuke arrazoi bat izango gauzak egiteko, edo, ez? Oza, ez dakit izango nintzateke, pues, pertsona heterosexual bat. Gainera, bastante frustratua zelodia izango nintzateke, eta ezingo nintzateke guztiz normatiba izan, orduan izango zen. Pasatuko nuen gaizki zentzu horretan ikuste. Eta ez dakit nik bai dauken sentsazioa, pues hartu dituan autopolitikoek edo gurutzatzen hauten zapalkuntzek eta horren aldeko edo horrekin hartzeko borrokak,
egin nahuela edo ekarri nahuela orain nagoen egoerara. Eta egiten zait oso zaila irudikatzea nolakoa izango nintzateke. Orain dela ezain beste, nera izparekin hitz egiten horrelako buruz, ez tipo esaten duzula, zerbait aldatuko balitzu gure bizitzan nolakoak izango ginateken, ez? Eta, claro, guk ikastolan ikasi genuen. Bastante peligrosoa. Eta, claro, esaten noianari, nolakoak izango ginateke publikoan ikasi izan bagenu, ez? Egongo ginateke orain gauden lekuan, beste gauza batzuk, osazakit, seguramente askoz gehiago frakasatuko genuen ikasketetan, porque, bueno, ez dakit, como beste leku batetik, eta iruditzen ditzaian, como ikastolan ikasi izanak ere ekarri nahuela ona, ez? Osa, seguramente, pues, daukat ego bat, eskola publikoan ikasi izan ez banu, agian izango ez duena, edo izango ez duena behintzaten ere ikasketen amaiera horretan, ez? Eta iruditzen zait, garrantzitsua dela jakitean nondi gatozen, edo nola iritsi garen gauden lekura, eta kontzientzia hartzea, ze privilegio edo ze lekutan egon garen, eta nora jo nahi dugun zentzu horretan. Baina eski bestela zer izango gineatik guztiak berdinak. Bai, total, eta horregatik diot, que da como, eski gu gara, oza, guztiok gara gure borrokak, eta guztiok gara gure bizipenak, eta guztiok gara gure historia. Eta orduan, pertsona batek, oza, da como, nik ez duzen zizero ez dutela borrokarik, porque zago dituzte beren borrokak. Baina, ez dakit hainbeste zeharkatzen dieten, como, beren borroka horiek edo, hain como modu esplizitoan bizitzen dituzten. Bai, futbola. Ah, bueno, claro. Claro, es que, dituzte, baina, claro, guritezkegu interesatzen. Ja. Jendea tilko litzateke atletikagatik, Hilko, Bueno, hori egia da, eta hori da kezkagarria. Baina, eskotan nire sensazioa da, como que orai, jendeak bilatzen ditu arazoak. Eta jendeak nahi ditu opresioak eduki. Bai, hori bai. Eta como fascinante, en plan, zeratik nahiko zenuke, edo, en plan, como azpimarratu, en plan, no, baina, eske, adibidez jartzearen, eta justo, pues, mierda bat da, porque emakumeak dira, ez? Baina, como, igual, pixka bat lodia daudela eta hitz egitu dutera, en plan, gaur ez dut eskutatuko, eta bikinia jantziko dut, ze ausarta naiz, eta ateratzen naiz bikinian, eta nik ere daukat gorputz erreal bat, no seke, que alde bat zitea como oso guai eta postenez, porque badakit gorputzarekin guztio gorroka bat, eta ok, baina beste da como jolin norari gara iriste. A ver, es que body positive mugimenduak mina handia egin du. Bai. Porque, bai. O sea, ez dakit, como, a ver, Ja, es que da. Esatea, gorputzenak direla politak, gezurra da. Ez que gezurra da. Gezurra da, punto. Gezurra da, ez que hori da. Osa, nire gorputza ez da polita. Ya está. Punto. Ez da erazo bat, hori, esatea. Total. Asuntoa da, eroso egon behar garela, jakinda itxusia dela. Ez, esatean, ez que polita da. Ez da polita. Ez que hori da. Eta punto. Ze, politasuna edo edertasuna eraikita dago gauza batzuen baitan. Eta nik ez dut horregon nahi. Osa, nik ez dut nahi bikini batean sartu. Ez que no quiero, no me apetece. Total. Eta askoz dugu askatuko nau, eta lasaitasun handiagoa emango dit. Onartzea, nire gorputz ez da polita. Ya está. Ez nahi desiragarria pertsonentzat. Dena perfecto. Ez denez, pentsatzea, bai, egia da, nire gorputza polita da, eta no seke. Eta gero gizarteak, momentu oro, birgo goratzea. Ez aldera. Eta gero zilegi dela, zure gorputza aldatzea, moldatzea, oza, jendeak egin dezala bere gorputzarekin nahi duena. Total. Hori, iruditzen zait gainera oso garrantzitsua, eta asko laguntzen digula ere nahi dugun horretara iristen ez, eta zeo zer mama dugu kapitalismoa guaintza da, pues erdipozik egon alizatea, segun zen badiru daukagu. Baina, tio, eske ez baldin bada polita esan behar da, edo ez dakit, eta horrek ere ematen dio beste indar bat gure gorputzari edo gure egoteko moduari, porque gorputz denak baldin badira politak, berdin da, ze gorputz dagoen lehengo jaran, ez? Porque denak dira politak. Eta bueltatzen gara ideia berdinera, eta da movida superfascista bat, nire ustez. Total. Eta gero ere, da como momentu batean ulertzea gure gorputza ez dela polita edo dena delako edo gure idozter ez dela polita eta hori onartzea eta aldatu nahi ez izatea ematen digula como edo nire kaso gutxire como pixu bat kentzea gainetik eta incluso aukera eman beste gauza batzuetan pentsatzeko. Nire naiz, nire kaso nahi bez, super obsesionatako gorputzarekin eta TCA, no seke, como normatibitate bat bilatu, no seke, eta batean hori dena kentzen duzen da como zenbat denbora orain beste gauza batzuetan pentsatzeko, eta ez da como en plan, ahora soy lista, voy a leer, ez da, ez dut, que beste kezkatzuk izango ditut, baina da como,
eske orain, ja ez dit, bizitzako 24 orduak, kezkatuko. Okupatzen, bai. Hau. Ez da garrantzitsua da hori kentzea erditik, porque eske bestelaz, osea, eta gure generazioko eta zaharragoak diren jende lodi asko pixkal loditasunera ekarreta, agian dela errezena egiten zaidana, baina pasadu haurtzaroetan erabezaro guztia regimenak egiten, edo dietak edo. Eta da, como, hori askatu alduz momentuan, daukazu lasaitasun bat, ja, zure gorputza ez da beti izango dena, hau da, zure gorputza ez da beti, ez gaurdeko dut kamiseta hau, porque kabituko zait, etorkizunean. Total. Porque ez zaizu kabituko, edo agian bai, baina bota eta erosiko duzu beste bat, edo lapurtuko duzu beste bat. Total. Ya está. Baina eski buruan, gelditzen zaizu pixu hori. Bai, dena daukagu, kajoi bat, kamisetekin, oza hori. Baina gelditzen hor buruan, en plan, kamiseta hori duzu gordeta, ean noizbait jarriko duzu. Eta da, berriz dire, beste presio bat, presioa jartzeko beste elementu bat. Bastante ditugula ja. Kalean, familian, eta saretan, eta leku guztietan, pues guk ere gure buruari jartzeko, en plan, noizbait sartu behar naiz praka horietan, zoriontsu izateko. Eta como, eske ez dugu lortuko. Eta sartzen badut praka hori, ez nahi zoriontsu izan. Porque lo nekot beste gauza bat. No sé, sin más, da nire ustez como gorputzari jartzen diogun pixu hori. Ok, baina burua. Osea, ezakit, como landu behar dugun zerbait, aldatu behar dugun zerbait, eta hortarako nire ustez da garrantzitsua, berriz ere itzulita, burbuia edo komunitate hauek sortzea, non joango naiz afaltzera, eta nez kezkatu behar, zenbat hartzen ditudan, porque igual dago, eske familien kontua eta gorputzak komentatzaren kontua da, nire bizitzan trauma handienak sortu izkit, nire amonak, eta nik modu idekin zaten dut, porque da, eske oso persona bat zurra. Eta nire sortu izkit trauma batzuk terriblek, eta medikuak, tio. Medikua da fuertea. Medikua oso fuertea. Irekiko dugu gai hori, porque da oso fuertea. Duela gutxi, zeriuz, horrein zorituko eta Kristina Murra mangoitez horitzea. Ikusi nuen Eduardo Casanovaren Sidosa dokumentala, eta ateratzen zen. Guai dago. Oso guai. A ber, ez da como munduko gauzari, baina guai dago, eta ateratzen dira beste bertxo batzuk hitz egiten beren esperientziatik, eta hitz egiten zuten hori oraindik ere gaur egun 2026an giba eta iesarekin bizi diren violentziak dira terribleak. Eta ez bakarrik gizon homosexualekin, dela como igual justo kanonikoki hortara bideratuta, violentzia hortara bideratzen diren pertsonak, baina ja mundu guztia da, eta desinformazio ikaragarria. Nire ezagun batek zituen berruga, zein duzten euskeraz? Garatxoak. Garatxoak. Garatxoak zuzkan genitalian, eta medikoak esan zion, iesa zukala. Frogarik egin gabe. Eta gero ja frogak egin zizkion. Eta da como, mediku batek. Eta hau etzen gaia, porque gaia zen, lodia egotea, nioten nintzen medikura beldurrarekin, porque edo zer gauza zen, vamos a pesar al dite. Baina niri gertatzen gaur egun, Bueno, bai. Ni joan nintzen orain dela ez horren beste, neukalako, botaka gurea, edo, baja eskatzeko, rollo, ez dengo era ondo, no seke, eta sukarra izan nuen pixka bat, eta joan nintzen esatera, hola, sukarra dauka, no seke, zer egin behar ditzu medikoak, pues sukarra daukazun konformatu, oza, konfirmatu, no? Pare bat galdera horren inguruan, eta gizien medikamentu ziazu, eta tu puta casa, pues egin zidan tentxo hartu, pixatu eta neurtu. Eta esan zidan pesas tanto, no seke tani. Ez que ez nator ontara. Tipo, vale, oza, oso ondo, igual, oza, zuretzat izango da oso garantitxo. No, me da la gana, tío, es que, etorreko bani, zatera jo, pues, bihotza, ez dakizer, sentitzen dut, edo oso nekatuta nagona, como izango balit zerbait, que pueda dar a entender arazo bat dela nire pixua gaixotasun horretarako, baina ni egotea atzo ondo, eta gaur, botaka egiten, ez da, que yo pese 100 kilos o no. Ez que tontakire, o sea, ez que ez du zerikusirik. Ez du zerikusirik. Eta ikusi nuen bin, tipa baten blog bat, bere tipa lodia da, eta joan zen medikoaren era, antxetata ez zeukalako, eta, bueno, eskatzera, ea laguntza psikologikoa doainik lortzen zuen, de alguna forma, ez zuen lortu. Lo que sea. Eta ez derratutzen gauza bera, pixatu zuten, es que tal, igual es por tu cuerpo, por tu peso, no sé qué, en plan. Se ha muerto mi padre, no estoy gorda. Tú, es que es eso, o mi padre nunca me ha querido, claro, hay otras razones, ¿no? Baina, fuertea da, jasotzen den violentzia, medikoen partetik, lo dizetagatik, baina beste goztasko lo izateagatik, osea,
ni behin, joan nintzen, ETS-en frogak egitera, eta esan zidan, tal, pues, gizonekin izaten dituzu relazioak, no seke, eta ordan, jarri barko zenuke VPH-ren txertoa, virus del papiloma humano. Porque tal, porque grupo de riesgo, eta no sé qué, eta no sé cuántos. Baina ez en plan, esan zidan, no, baina es que segurtasun, o sea, seguridad social, segurtasun soziala, ez? Seguridad sozialak ez du doainik jartzen, oraindik, porque tal, porque jartzen du doainik emakume, eta zakiz talde, eta no sé qué. Ok, whatever. Eta urteak pasat esan zidan, aizu tal, no sé qué, boizu aldatu dela legea, eta orai gizon homosexualek bai hartu dezaketela, doainik tal, no sé qué. Erakutsi behar duzu homosexualek batearen karneta? No, bai zen, zu homosexuala zara, bai, que ez naiz, baina, bueno, whatever, bai, vale, Dani, te lo juro. Eta izan zen horrela. Eta nien plan, ¿qué? Osea, zertan ari gara, norari gara eristen. Oso fuertea da, Fuertea da. Bakarreko homosexuala egia da, un hetero nunca diría. Bai. Ya, nunca ez dagozen en plan, bueno, a veces igual. Bueno, según, ¿qué es ser homosexual? Ya. Ole, eres, sí. Fuertea da. Ala, ya está, jarriko dizut, eta ara doainik jarriko dizut. Eskubideak, berraskonatu barritu eskubideak. Bai. Porque, claro, emakumea ez zara, orduan. Claro, es que emakumea ez. Claro, eta gainera... Porque ezin zuten galdetu, emakumea zara? Ja, hori zidaten galdetu, hori ez. Eta badazpa ez zidaten galdetu, bisexuala edo lesbietara lo que sea, no, en plan, eres un hombre homosexual, tienes sexo con otros hombres, sí, vale, perfecto. Wow. Oso violentoa. Baina, bueno, hitz egiten pixka bat minoriei buruz eta gure realitateari buruz, eta kurriztateari buruz, eta lodizateari buruz, eta gauzaskori buruz. Eta pixka eta ipatu dizuana, ez? Hora jendeak bilatzen duela bilatzen duela opresio bat, bizitzeko, porque hora jendeak bilatzen du opresio bat. Azken aldean asko ematen da como queerbaitinga eta jendeak bilatza como bueno, modu estetikoan edo saltzeko modu batean, pues, disidentzian sartzea, eta como feminismoan sartzea, eta no seke, edo incluso turismo de klase egitea, eta joango naiz Indiara, edo ez dakit nora, eta ikusiko dut oso zoriontsuak direla oso gutxirekin, eta sentituko naiz como oso ongi. Da, nekatzen hauen zerbait. Ez que nekagarria da. Porque ya ez da bakarrik guk gure borroka edukitzea. Ez que orai, esan behar diogu beste en plan, oye, cariño, ez que hau ere ez duzu egin, en plan, no? Ba, ez que gainera ez, denbora guztian irakasle izatearen sentsazio hori ez. Ez, hau ezin da egin, ezin duzu argazki bat igo Instagramera, joan zarela Mozambikera, eta argazki bat igo dutzula ume beltz batekin egon zarela jola. Ezin duzu hori egin, eta oraindik ere hori, esan behar izatea jendeari oso fuertea da. Baina, karo, berak zer egin du, bere privilegioak etxean utzi eta joan da ume beltzak salbatzera Mozambikera. Ojo, cuidao. Edo bat bani da eta gona bat jantzi du, edo... Edo futbolista da eta tezkla pintatu du. Bueno. Ez que hori fuertea da, Fuertea da. Que gero da betiko ez, porque da como, gauza beki egite da como... Baina gero izutzenen egiten, da como... Horai ikusten ari gara, dola gutxik ikusten Lamin Jamalek esan zuela ez duela jarriko LGBT banderatxoa, porque no sé qué, no sé cuántos. Eta da como... Eta la mina male dozka 18 urte. Wow. Baina da como hori, alde batzetik como, hau egiteak erridiz, no sé qué, baina bestalde da como, nola ez duzula egin. En plan. Hombre, es que... Es que ez jartzea fuertea da. Ez fuertea da. Baina gero jartzen dut eta nik ere ez dut. Ja, es que da, ez gara hori, baina, o sea, ez dakit. Ja. Baina... Ez gara hori, pero no digas que no soy. Hori da. Guk esango dugu. Nik esan ezakezuk, ez? Hori da, pixkat ideia, ez? Hori dere, minoria bateko parte ez baldin bazara, ezin duzu esan, ezin dituzu gauza batzuk esan. Total. Eta nik bai. Eta ez dute ulertzen hori, Ez dute ulertzen. Ezin dutela mariko hitzara bili, ezin dutela... Txiste gordofo bat egin. Total! Nire gustatzen zaitela ere, berai, jende normatiboari, edo baina, jende argalari, txiste gordofoak egitea, eta... Porque jendea gelditzen da, como... Hostia, como... Barregin behar dut, no sé qué... Ezakit, berdina, jok segura eta hiltzen orain dela pare bat urte, eta nik egiten dut txiste pila bat horri buruz. Eta jendea ere gelditzen da, hori da gehiago mis traumas, mis txistes, ez? Baina, iruditzen zait, jendea deseroso egonaraztea ere guai dagoela, espazioa
hartzeko, eta jendeak izatea 10 segunduko gatazka bat, ai, egingo dut barre ez dute egingo, porque esan du, no sé qué, de una gorda, no sé qué. Ja. Pues chica, pues con eso que te llevas. Da fascinantea, eta da humoreak eskintzen digun gauza zoragarri bat. Bai, perfectoa. Da jendea deseroso egotea, jendeak inkluso gauzak planteatzea, eta jendea interpelatuta sentitza, porque duzu txiste bat, ez duzu esaten pertsona horrek egiten duela, baina batean, ikusten du pertsona horrek egiten duela. Aldatzen zaio begietako gestoa, azten da begiak aldeetara mugitzen, eta como, zukere bai. Bai. Niri menkenta horretarako aibez Leo Bueriberik. Bai. Leo Bueriberik egiten ditu momentazo batzuk. Jendearekin en plan de no sé qué, blanco, está egiten en plan... Pero eso es un chiste, o no es un chiste, das kotan da, en plan, es que igual no es tan chiste. Claro. Porque, baina bai, da fascinante hori egitea. Bai. Eta gehien bat, buelta ematea, eta orduan, osea, guk bizitzanten dugun deserotsotasun hori, haiek bizitza gutxienez 10 segundu bat bada ere, ze gusto ematen duen. Gero fuertea da, batzuetan jendeak ez duelenean ulertzen. Horrere normatibitateak irabazten digunean hasta humorea. Niri, gero, bertxotan kasuan. Zenik zuri egiten badizu txiste bat, ekitu ulertuko duzula, más o menos. Bai. Mea, karo, zuta de bertxotan eta dago publiko bat, bastante variopintoa. Eta zure bertxokidea, agian da, pues, gizon bat, zera kasua. Ofizio bat, gogoratzen naiz. Rollo, ni eta gizon bat, sartu behar, eski, karo, gaia, Como gure soziedade gastronomikoko juntan sartu behar ginen edo ez. Gatazka bat, ni zeharkatzen egon alde guztietatik, Eta gaur, nik boyerismoa ere bizidudan espizkat ez bitartasunetik, eta ez, como, pues nire alderdi maskulinoenera hurbiltzarekin, eta gustatzen zaitere. Hor jolastea, porque divertigarria da, eta, bueno, hor sentitzen naiz ere erosoen. Karo, esan nuen, eske, badakit hau gizonen ere emu bat dela, baina ez dakit nire alde edo kontra datorren argudioz, ez dakit zu edo nin orden gizonagoa. Nire lagunak jajaja, beste jende guztia horrela. Ja. Eta besteak ez zuen ulertu. Eta karo, galditzen zara, ez dagoenean kodigo hori konpartituta eta jendeak ez duenean zuretzat hain obioa den gauza bat, ez da ulertzen, da como... Osa, es que galduta zaude. Ja, total. Porque nik ulertu dut guztia, zuk esan duzun guztia, eta zuk nik esan dudan guztia ez. Eta da, como, es que... Ireki begiak, oza, bizitza, ez dakit atera mundura, tío, oza, eski gauza batzuk dira como super, igual ez ditu exigituko jakitea, jo que sé, norden lamarrax, porque igual da como... Bueno, baina bai, no? Baina bai, baina da como, bai, pero ez dakit norbait nitxoagoa, baina da como, tío, baina beste gauza batzuk, en plan... Bai, baina nik izan baldin badut, ez dakit zuedo ni, norden gizonagoa, nik jan ere burua gizontzat, jodut, testu inguru horretan. Eta hori ez ulertzea iristea da, ez zare latera zure etxetik. Edo ez duzula atera nahi izan. Horretara itxin nahi nuen, que askotan da ez duzula atera nahi. Nik beti zaten dut, gaur egun, 2026an gaude, daramagu bizitza osoa borrokatzen. Baina, bereziki azken urteak gaude oso astu. Oza guztiak borrozitza egiten, leku guztietan, eta ez dugu geldituko. Baina, gaur egun, ez jakitea minimo batzuk, ez da violentzia. Osa, da violentzia zuzena. Ignorantzea guztiz. Total. Eta, pues es que hau da, adibide, como absurdoena eta simpleena, baina gaur egun etxekitea ezaten feminismoa, edo gaur egun ezatea feminismoa dela no sé cuantos, es que da violentzia, zuk hori espresatu nahi duzu, o sea, leku konkretu batetik, ez da kizula, ez da, naiz enteratu, porque ni es que mundu hortan ez da bil. Zer da ziz? Bueno, es que fuertea da, Claro, jendeak ez daki, gaina. Eta jendea ofenditzen denean, ez da induzunan zisa dela. Porque jendea es que, jendea ofenditzen dena, porque como, no, que es que soy una mujer biológica, soy una mujer de verdad. Eta, tipo, baten bati egiten diozunean presunción de heterosexualidad, sabiendo que es heterosexual, eta esaten dizunean, ¿tú qué sabes? Ya. Porque da vera oso moderna, como a ver. Ya, en plan, cariño, algo sabemos. Por lo que sea, algo sabemos. En plan, no vayas tan de moderna. La mujer biológica es gara sartuko porque es que... Porque la biología... Baina hori da como, es que... Fis, en plan, hitz bat da, o sea... Da berdina. Es que da berdina, en plan... Ai, no sé, da nekagarriak ezkagarria. Baina da justo hori dela modu bat transak emakumetzat ezartzeko, ez? Bueno, biologiaren. Bueno, eski biologiarena totakila bat da. Eta nago super sartuta azken aldian intersex borrokan,
porque da oso fascinantea, eta inkluso kolektiboaren barruan, ni gutxienez, asko entzunez dugun errealitate bat, eta da ulertzean plan, eski inkluso biologia ez da bitarra. Claro. Eta ze violentzia ezartzen den persona intersexualen gainean, fuertea da. Bai. Eta ezagutzen ez dugun errealitate bat da, eta mendik komentatu nahi, uste komentatu dara beste podcastetan, La rebelión de las llenas, ¿está? Yes. Bueno, ez dut modu guztiak irakurri dugun, en plan, liburua dela, baina da como, wow. Oso nigon beritzaldi batean orain dela urte batzuk, eta oso lokoa da. Oso lokoa da. Bai. Oso lokoa da. Horren, bueno, pues igual izutuk ezagutuko ezagutzea mergon, ez eta ezagutzea intersexualitatearen borroka eta dena perfecto. Baina minimo batzuk. Bai, eta jakitea ez direla hermafroditak. Bueno, hori ja. Baina, klaro, jende dago hor. Eta niri batzuetan kostatzen zaitze, iruditzen zait, klaro, guk horrelako gauzak superatu genituen aspaldi. Eta bueltatu behar izatea, esatera, zer da intersex da esatea? Hermafrodita esaten dioguna, ez edo esaten dio zuena edo esaten zena. Ez que, iruditzen zait, gu gaudela, ezakit beste leku batean, eta kostatzen zait kokatzea batzuetan. Edo jakitea zerten draga, eta horrein dikulatzen bara, no sé qué, edo, bueno, niri me encanta, en plan, ya dirán como, woke, eta saiatzen dira, baina. Eta ez dakitenan nola esan, en plan, tú que les, sí, como tú, ¿no? En plan, da como... Chica o chico, chique. Yo ya no sé lo que quieras, da como, bueno. La gesto da como, bueno, lo que digáis, Da, en plan, que soy woke, o sea, nahi duzuna, en plan. Ja, eskola como momentikoak, bueno, gutxinez baloratzen ditut, en plan, como... Bueno, dago saiakera bat horre, baina... Bai, baina ez da divertigarria gozak ikustea. Kezkatzen gaituen beste arazo bat minorioi da etorkizuna. No, pero claro, guk ez ditugu gehienok edo askok ez dugu semaladerik izango, que hori beste maloi bat da, no? Como onora gurasoek izaten dituzten semalabak beren etorkizunaren zaintza bermatzeko, baina, bueno, eso es un tema. Eta ordan da, como, nola planteatzen dugu etorkizuna minoria, disidente eta normatik at dauden monstru hauentzat? Nik asko konfiatzen dut guaino gazteagoak diren belaunaldietan. Hau da, guk ez badugu aurrik izango, agian bai, ezakigu zenbat buelta ematen dituen bizitzak hori bakoitzak, baina ezakit, ez behintzat hain modu normatiboan edo hain modu, ez? Aipatu dugun zer guzti honetan. Osa, ezakit, nik uzot gure generazioaren txanda dela orain, pixkat, pues, jende queer helduagoaren aixialdian, zaintzan eta parte hartzekoa, eta ondorengoek ere, oso konfiantza bat izatea transmisio horretan. Zer bestela? Total. Zer, karo, esaten duzu lagunak. Baina, karo, eske gure lagunak izango dira gure adinekoak, gu helduak garen momentuan. Orduan, elkar zaintza bai, baina horregon behar da ere belaunaldi arteko zera bat, orduan, ezakit, guk ere... Ezakit, konfiantza izan beharko dugu etorkizuneko jende kueraren Eta, bai. Egia da, igual, hasi barga, osea, porque nik asko hitz egiten dut, asko kezkatzen, osea, asko interesatzen, como zaintza komunitateak, eta sortza komunitateak non elkar zaintzen dugun, eta hori, egia da ere, nik ez duela planteatu orai, helduagoak direnen zaintza, ez? Orduan, igual da, egin behar dugun zerbait. Claro, nondik hasten gara estruktura guztia baldatzen, ez? Bizikara bakoitza bere etxean, modu como individualan, como gainera oso sakabanatudak, porque claro, cada una de pueda, bizi da. Nola hasten gara orai garatzen zaintza komunitateak queer pertsonon artean? Ja, oso zaila. Nik ez dakit nondik hasi, askotan. Da como, a ver, baitu gure komunitateak, eta gure burbuiak, eta gure zirkuloak, baina nola hasten gara orai intergenerazionala den belaunaldien arteko zerbait sortzen. Bai, ezakit, eske belaunaldi artekotasuna da meloi bat, ze, karo, zarra izatea da movida bat, jende queer heldua dago orokorrean bakarrik, edo bere lagun batekin, bere pixukidea, dela bere bikotea. Bere laguna, oso laguna. oso laguna estuak. Bai, ezakit, iruditzen zaitor, badaukagula, ezakit, planteatu behar dugula, edo pentsat, hasi behar dugula horretan pentsatzen, osakit, gu baino generazio batzuk zarragoak ja ere badago peña queer bastante
irekia, bai, edo ezakit, eta ja gure izeko solterak, monjak, oiek ja ez dira horren beste existitzen, ez? Osa, beste perfil batzuk bihurtzen ari direlako hori, eta ez dakit nola egin dezakegun, baina planteatu beharko genuke, eta horre, ez dakit, guk bertxotan adibidez, senyora sariketa sortu zen orain dela 6 urte, eta ez nuke esango, hainbeste zaintza komunitate honi begira, baina bai behintzat, pues, aizialdi espazio batzuk konpartitzeko espazioak izatea, bai belaunaldi artekotasun hori bermatzen dutenak, eta mundu guztiarentzat erakargarria, divertigarria, erosoa den guneak sortzea, adinaren buelta horretan, iruditzen oso interesgarria. Orain dela gutxi izan da 6. senyora sariketako finala, eta bertan izan ditugu bertxotan, 17-18 urteko jendea, eta pixkate duagoak ere, bertxotan egia da ez dela horren beste jende nagusi egon, baina bai sariak banatzen publikoan egon dela jende oso heldua, eta guai dagoela espazio horiek konpartitzea jende horrekin, ze beraientzat ere oso guai dago gurekin egotea, baina guretzat ere beraiekin egotea, eta ez del, eske pila bat ikasten dugu beraietaz, ez, porque batzuetan daukagu joera ere jende hori infantilizatzeko azentzu horretan, eske kontatu dit, ezakiz, jartzeko hori inkluso jartzeko batzutanak, como pertsona hone biztipenak, eta aztematik hasiko dut, askotan, igual ez, baina da, como... Zer ondo, kerrizaz berarekin, eta hori espazio horiek konpartzea garrantzitsua iruditzen zait. Total. Da oso guai hori, sortze espazioak non, aldiz beneteko pertsonak elkartzen garen, eta diozuna, izatea, aizialditik ere askotan, ez? Porque askotan, nik abiez baik batekatzen dut, baina beti da militantziatik, ez? Pues igual, itzaldietan, edo egamen, eta guzti ditugu, eta como, guai da, baina igual aizialdia ere partekatzea, guai da. Eta igual zergara hortin, ez uste dut senyoraken hau oso guai dela. Eta eski horai, ez senyorak, bertsoa bizta bizik, senyorak kontzeptua dela zerbait fascinantea. Ez que dira perfecto. Ez que bihurtu da zerbait aspirazionala, incluso. Niretzat senyora da generotik aratago dagoen ente bat, da pertsona bat, igualtzaiona, bueno, ez dena ez, baina gauza asko. Da, como, que ya ez du bilatzen. Da, izan momentu bat bizitzan hon, igual zezu benetan jendak zer pentsatzen duen. Igual zezu benetan, ja ez duzu desiragarria izan da, ja ez duzu como... No, como, pues hori, heteronormaren kaska guztia hau, bueno, igual bai modu batean, baina ez como... Eta ordan bihurtzen zara personak, que te la suda todo. Eta jartzen duzula como tu abrigo de piel, de... Espero veganoa. Baina, tu abrigo de piel, eta zuaz kaletik, eta no sé, con unos kardas, eta no sé qué. Eta jendea inkrepatzen duzu, dela zerbait zoragarria, ja ez duzu onartzen jendearen pitorreoa, da como... Da fascinantea. Bai, kolatzen zara supermerkatuan. Eta, usten baldin badiozu gazte bati pasatzen, porque lleva un pote de arroz, le vas a decir, baina niri inork ez dituzten pasatzen. O sea, es como, bai, tío, porque da, mundu guztia pentsatzen dituen gauzak, baina gaina esaten dituzte, porque se la suda. Porque gaina norken kenduko dio arrazoia senyora bati. Agergia da, kasuan, Bai, ari gara beti fantasiaren kontzeptu ontatik, ez? Bai, eta gero senyoraren, bueno, gubeintzat senyora sariketan ez, como senyora hitzaren aukeraketa ere bada, porque senyora joda zerbait ez, como klase altuko pertsonei deitzeko modu bat da, ez dakit gazteleraz ere bada ez, eta galtzen du ere, osea, esan nahi hori galtzea ere, eta senyora izaera hori demokratizatzea nola bait, ere guaia da. Eta denok, uste dut denok daukagula zer ikasia, perfil honetatik, porque eske, unenak dira. Bai. Eta gainera da fascinantea, porque, osea, existitzen da diozun kontzeptu hau de senyora, gainera, pues askotan, senyora de bien, burguesa, no sé qué, eta fascinante dena da, como, B klasekoak edo pobreak edo, saiatzen edo egiten dutarik eta hori performatzeko. Ez da performatzea, porque nire herrian zegoen emakume bat, bueno, senyora bat zera garria, eta jaten zena Benidorrera bere zenararekin, eta no seke, eta erosi zuen larruzko beroki supergaresti bat.
eta herrikoek ez zioten sinesten erosi zuenik. Eta orduan, bera abuztuan jantzi zuen berokia mundu guztiera erakusteko benetazkoa zera eta erosi zuela. Baina da como performance bat, porque gero emakume hori zoragarria zen como todo joya, sola dorada, no sé qué, baina ziren gezurretako bat, zaten zizun, hori zen un mercadillo batean, hori zen un bernior rezaketan, no sé qué, eta orduan da como incluso no esten da, exagerazio bat, o sea, como, no esten da, itza, zeteteratzen, karikatura bat, o sea, bihurtzen da, como ya, señorek badakite ez direla, señora de bien hau, baina performatuko dute karikatura bat, da draga egitea, egitea. Pixka goratzen dit, ballroom kultura nahizten dena ez dakize realness, no? Porque, claro, ziren, peña rezerizatua, super pobrea, no sé qué, eta zen, como, hori egingo dugu ejecutiva realness, eta hori jatzen ziren, como, performaten eta exageratzen, no? Pues ejecutiva eta traje eta maletina eta no sé qué, eta me encanta performance hori. Eta como vuelta ematea, eta gaur egun senyoran, pentsatzen dugunean, nire herriko senyora hortan, ez la senyora de bien, da como kendu diogu hori. Lapurtu diogu beraien estatusa. Estatusa, total. Hori guai dago. Eta bihurtu da, edozein generotako eta edozein sexu orientazioko pertsonak bilatzen dugun zerbait. Hori da. Eta como, ya está como la mujer cisgénero con su marido el millonario, no sé qué. Es que yo ahí maricoya, que es bitarra, no sé qué, tenen dugu izan senyora bat, porque da como fantasia, eta fantasia eskintzen digun identitatea. Da, nitzat fascinantea den zerbait, eta senyorak dira, senyora de nire genero. Epa, ja guazta dena. ¿Eres homosexual? No, soy señora. Ya, ez dut increíble, no. Soy señora, punta. Señorona. Ba, nik uste honekin hitz egin dugula hitz egin genituen gai guztiak. Uste dut garrantzitsua dela minorietan egotea, eta minorietan. Ez, eta ez baldin mazara minoria baten parte, haztelo mirar. Haztelo mirar. O sea, como... Eta ez bazara minoria baten parte, baina bereziki, zure ingurunean ez baituzu minoriak. Ez bauztik ikusi persona trans bat zure bezitzan, haztelo mirar. Haztelo mirar. Zerbait kezkagarria da, lo mires por donde lo mires. Ba, guazen jolasarekin. Vale. Jolasak bititzen dira lo más absurdo eta lo más ridículo, la bizka como podcast mundu ontan egiten den zerbait, que nik ez dut oso gilertzen, baina, como, venga, jolas bat. Betizatu behar da jolasa. Baina ingo dugu, porque divertigarria. Bai, badakigu nola funtzionatzen den. Orduan, ingo dugu zaintza komunitate bat sortu. Vale. Zu imaginatu, komunitate bat, baina izango da como komunitate fisiko bat, bale? Biziko gara denak etxe batean elkar zaintzen, no seke. Vale. Horren esango izkizut, pertsona batzuk, eta zuk esango dizu pertsonak sartzen diren, edo ez diren sartzen, zure zaintza komunitatean, en plan, zu bauzu, como, botere guztia aukeratzeko nor sartzen denetan. Vale, Orduan, esango izkizut, no, joango arraiz banan, esango dizu pertsonari sartzen den. Bai, edo ez, eta justifikatu behar dut. Nahi baduzu, bai? Vale. Ez baduzu nahi. Vale. Vale. Lehenengoa, Lamarrax. Bai. Zer gehitzeko? Ez, zaindu beharko genuke bera gehiago. Bera gehiago, baina aportatuko luke asko. Ez? Vale. Nire ustez ere. Osea, zirkoa, behar da. Horrek ere asko zaintzen du. Ba, total. Zerkotikea zer egin du, zertan ari da. Hori egia da. Trakatra. Ez dakin orden. Ez dut TikTok erabiltzen. Gutxi. Ai, pues trakatra da marikoi bat. Sartu beharko nukena. Nik uste dut baget. Da pixkat como oso oso gay, oso homosexuala. Baina da, hain divertigarria eta egiten du. Gozo oso divertigarria. Que oso euskalduna naiz ni momentu gozatzuetan. Bueno, baitut Euskal Herriko queer pertsona asko ere. Orduan, ea guzertu gire zure esto. Trakatra, egiten du rollo, bagoaz boiberrira eta ingo dizuet tur bat, eta egiten du tur del boiberri, eta erakusten dugu, en plan, no sé qué. Además, bilatuko dut. Izan zuen Kristoren movida Elizarekin, porque behin, esan zuen Eliza batean, zuzendu alaz bada, bestu behin, Eliza batean egiten zela kruizina. Baina, plan, komentzitu den, bai, eskin behin biltzen da jende ez dakit non, eta kruizina egiten da. Eta izan zuen Elizarekin movida. Eta izan zuen Kristoren movida. Berdoan bai sartuko nuke. Da, bai, zonde fascinante. Baina, bueno. Urrengoa, Olat Salvador. Olat Salvador oso zaintzaia da, bai, sartuko nuke. Bai, nik uste dut oso zaintzaia dela. Bai, oso zaintzaia da. Ai, Marceta. Bai, sartuko nuke. Denak sartzen dira. Ez que bai, ez? Zergatik ez, nori ukatuko diogu. Bueno, segun, Ana Rosa Quintana. Ez. Vale. Vale. Bueno, txon, Ana Rosa Quintanak agian aldu etxe bat aportatu. Bueno, 2 Horrega, oza, como baina etxe bat behar badu. Bai, egia da. Erabiltzen dugu eta gero... Egia da. Ba, ekigu nola botatzen. Aberatxak aprobetxatu behar ditugu. Sí, claro. Hori egia da. Baina ez, obviamente. Las Tucus. Las Tucus, vamos.
Obviamente, bai. Ez que lastukus dira dena. Osea, buah. Eta lastukusen oso antzerako diren lesbiana guztiak, Vale. sartuko nituzke. Vale. Eske ematen didate bizitza. Vale. Da gauza bat, ezin dute. Niretzat da, osea, da fascinantea. Existitzea eta beren realitatea, beren mundua. Ikusi zu blog hau, non, ez dakit noren ama hil zen edo lo que sea, eta ziren como hierrira, no seke, eta gero zen. Eta txaldean erosi genuen, mai jolas hau, eta erosi, eta hasi. Ez ditz, no seke, boa, ez que dira perfecta. Honenak dira, bai, oza, 100% eta gainera, oza, ni beraien gandik oso gertu. Vale, ba, perfecto. Ba, lastukus, barrura. Bai, obviamente. Soy una pringada. Hombre, bai. Egia da gatazka asko zor daitezke la jende guzti hau etxe batean sartuta, baina... Hori egia da. Soy una pringada... Gainera egongo litzateke oso bakarrik, nik sartuko nuke. Eske grazia handia egiten dit bere humoreak. Neri ere. Bai, eske gainera soy una pringadaren bideoa lastuko ziburuzkoa. Bueno, eske lastukus da niretzat como queer pertsonak behar duten erreferente bat. Gertatzen pixkat lamarraxekin, ez? Bai. Ja ez dugula nahi como lesbianak, super woke eta super aktivistak eta behartzuak dira, noski baiet. Bai, claro. Baina behar ditugu ere Zirkak. Messi lesbianak. Bai. En plan, joaten dira Funko Popak erostera eta, jo que sé, a la Con su Champion camiseta Burger. de Stitch o de... Stranger Things. Buah, Bai. es que... Tú, son. Ez ki bar ditugu. Eta gertatzeko zebera lamarraxekin. Bai, Como quien da kritikatzen du esko, baina lamarrax da como, tío, es que behar dugu. Pertsona egia trans da- bat, olakoa. Ez que denak baldin bagara superkorrektak, ez du bezertarako balio. Total. Ez, oza, ez? Denak baldin bagara superlistak eta izango zen super aspergarria gure inguru guztia. Urrengoa, Anari. Nik sartuko nukeanari oso ondo moldatzen ez zelako berarekin, baina bere hobe beharrez uste dut ez nukela sartuko. En platze, karo. Oso gaizki pasatuko luke jende guzti honekin. Ja, tira zen desquiciada viva. Ez zingo luke. De repente hasiko zen oso musika ezberdina egiten porque se le iría a la cabeza. Egia da. Ez zingo egia luke, da, Anariko Orregon. Egia da. Eta azkenekoa, labar. Labar gehiago ikusten dut hor. Vale, eta horrengo galderak eraiko horretu zait. Vale. Nor botako genuke lehenengo? Hortik? Bai. Rollo, karo. Errealitate izango zen desquiciante. Nor uste bezito gozara lehenko esango gena, oye, cariño, hau, ja... Ja, igual ja joan zaitu. Ja, ez dakit, norren... A ber, nik uste dut, zirkoa montatuko luketenak izango liratekela lamarrax, eta bigarna esan duzuna. Soy una pegada. Trakatra esan duzu. Trakatra, fijo. Baina ez dakit botatzera iritsiko gainaketeken, nik uste dut, nik joango nintzatekela. Ja. Baina bestela nik uste, iruditzen zait, agian movidaren bat egon daitekela soy una pringadarekin, edo, ez dakit, como lastuko ez da soy una pringada galdute bifa izan berain artean, ez dakit. Baina, izango zen polita ikusteko ere, rollo la casa de los gemelos. Oianarekin hitz egingo dutea guk egiten dugu. Izango zen fascinante, gimar duzulako zerbait. Claro, es que Euskal Herrian igual, inbeste zirko, edo gutxinez publiko, ez daude, bai izango zen. Da, baina aurkituko genuke, no, jendea. Egiten dugu castinga, no sé qué. Buah, la casa de las gemelas, orain edo gertatzea. Ba, hau izan da jolasa. Como ves, oso divertigarria, oso entretenegarria. Anari gaixoa, ez dugula sartu. Anari, baina bere honez. Eskertuko du. Bai, bere honagatik izan da. Porque... Ba, hau izan da dena izea, mia esker. Ba, eskerrik asko zuri. Eta gizte begitu nahi duzun, mezuren bat gure ikusentzulentzat. Ez, niri hori garrantzitsuena iruditzen zait, aipatu dugunez. Minoria baten parte ez baldin bazara, ez ditu derrigortuko izatera. Noski. Ezin duzu. Baina hori, ingurua, begiratu ingurura, pixka bat, zitzut esango irakurtzeko, baina zabaldu begiak, inguruan gaudegu ere, ez gara zuek bezain beste, eta zuek bezain antzekoak, zuen artean, baina begiratu ingurura, eta... Eta gero ere gaipetu duzuna privilegioena, ez? Osea, kontzientitan zure privilegioak baituzula, que, bai. eske, ez da txarra. Ez, bai da txarra. Osea, bai aztertu baruzun zerbait, bai zer egin dezakezu zure privilegiotik, bai gauza asko, baino privilegioak dituzu. No bai esara, que es una carga privilegioak edukitzea. Bai, eta gainera privilegioak izatea, eta irrekeno,
Are okerragoa da. Are okerragoa da. Bai. Are okerragoa da. Bai. Eta adibide bat jartzearen, nire amorro ematen dit, aberatsak direnan como falsas humildes. En plan de, no, baina eske ni, no seke, neago eta aberatsa izatea. Eta como zirko bat izatea de Bai. aberatsa naiz. Eta Bai, eta hola bizi gastatzea zure naiz. diru guztia, no seke zirko. Hori, Baina gero ezen, joatea de pobrezu. eske hori da, Pobrea dira beste bat. eske amorra ematen dit. Bai. Eske no. Edo Tote Fernandez izaten. Eske nik ez ziren nire Mari Loreako paritu. Porque ez zirten marikon. Beta la mierda. En plan, whatever. Es que... Mundo bada. En fin. Bai, bueno, mila esker. Bai, zuri etortzegatik, eskerrak. eta orain joan zaitezke gertuko naizela hemen TikTokak ikusten. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri cariño, agur. Agur. Hau izan datala, cariño, eta gaurkoan gaiari buruz gehiago jakin nahi baduzue, badakizue zuen inguruan minoria disidente asko daudela gauza zoragarriak egiten. Adibidez, ni neu podcast hau, edo ni neu Flop Kultura entzungai plataforma askotan, guztietan ere, eta euskalherriratia.eusen dena perfecto. Zuen inguruan daude marikita, boiera, bisexual, ezbitar, personalizatu asko gauza zoragarriak egiten, zoaztea ikustera eta entzuteraz bauzu egiten, autu politiko bada, eta ez da autu politiko egokiena. Txau, cariños!